Gazte hauek turra dala eta porra bat egin dute, interneten bidezko porra. Tropela.net, elbide hori kontutan izan beharna, interneta aurrean izan, euskeraz jakin, izan ere datu guztiak euskeraz daude, eta tur horretan parte hartzeko gogoa izan. Azalpen gehiago, beraiek emateko. Tropela elkarteak bultzatutako da eta tropela.net webgunean dago. Eta, bueno, euskera eta teknologia berria bultzatu nahian jarri dugu martxan. Euskera, teknologia eta apustu zaletasuna, ez? Ez, apustu zaletasuna ez, txirrindularitza. Baina, bueno, bai, azkenen, jakinda leku askotan egiten diala, lantokitan, kuadriletan, porra edo lehiaketan zeko hauek, indeuna da interneten jarri, sarean jarri, eta nahi duen guztiek sartzea, eta, parte hartzea, ez? Azkenean porra egitea doain da, eta orduan, internetea sartzea egin bakarrikan, tropela.netea horrira sartu, erabiltzailea sortu, eta horra azalduko zaizue txirrindularien zerrenda bat, multzoetan banatuta, pixka bat, norbeak bere gustokoak edo aukeratzeko. Baita ere hongo dira, arauak eta zesari dauden da guztia ikusi ahal izango da, eta ez da egit, osea... Beraz, erraza da parte hartzea, ez? Guk uste dugu, bai ez, azkenean gure helburua nola dan, aldan jende gehiena sartzea, euskera bultatu nahi duna, eta pixkat lehiaketa honetan parte hartzea, aldan, gure helburua dan ez, aldan eta jende gehiena parte hartzea, orduan, saiatu gara bintzat, aldik eta errexena jartzen, eta bagarrik eskatzen dugu datu beharrezkoenak geosaria banatu alizateko, bintzat, izena-bizenak eta jaioteguna jarri dugu pixkat, hola, erabiltzailea bereizteko. Guk jarri puntuazio sistema zein dan, eta horren bakoitzan txirrindularen puntuazio gehitzen jungoia, eta egunero eukiko dugu irabazle bat, eukiko dugu euskal txirrindulari baten mailota firmauta, hori hondikan ez du zehaztuko etapako zein izangoan, baina jungoa zehazten, denbo aurra egon bezala, eta baita bukaeran oso sari garrantzitsuak ongoia. Sari handiena bezala azkaula kubo bidaiakek jartzen duen itxas bidaia bat Mediterraneoan zehar, azte bete pentsio osoakin. Eroski bidaiak eskinitako beste bidai bat Tenerifera beste azte beterako. Orbea etxea jarritako mendi bizikleta bat. Horiek lehen sari handiena bezala. Norbeite pentsatuko du, hau egin dute aberasteko. Bueno, aberasteko seguru ez. Gaina doaini da. Doaini da, eta guain goz gaina guaz minusen guaz, ez? Hoi da, ez da egin, nola beraztu dira daun, parte hartzea doain egin, eta doain jarrita, eta sariak banatuz. Horrela beraztu, guain goz ez. Ez, gua beraztu ez. Lana eman bai, buruko minak hartu hori bai, ez? Lotako orduak endu bat ez. Bueno, beraztu ez dira egin behar, baina euren lana bat baino gehiago eskertuko du izan ere, euren porraz aparte hor beste txokotxo bat lehiatileatxo badago tropeltxoa izenarekin, eta hori sakatu eskero daukaguia plantilla eginda. Beraz askotan, hemen bertatik bertaran okurritzen zaigula, baturra dala eta porra egitea, hor plantilla eta parte hartuko duten txirrindulariak eta ja hori lan gehien ematen duena egin da. Lana horreztuta, ederki, bai idea ona, gaztea ona, eskerrik asko, Itxaro.